Geu, Apa, gabon, zeta juk. ipa, zemuz. Ondo, mentxea. Zeta mogu zeu. Ondo, pixka nervioso baino, bueno, Bai, ze danak, zengo, edo. dana beti Bai, iguela ni olako hasieran. gauzatako nervioso gartzen naiz. Ja, nik ulertzea pixket nervisotzea bat eukitzi, baina ez da ze pasatzen motel. Sin más. Azkenin pixket ez da estare azterketa bat, esan nahiat pixket zuen taldiatik, ire gitarri jotzo beriatik, gauze ezberdin askoatik itzingo jau, eta lasai hartu. Argi, esate izut, osea, ez da ezergatik, baina, bueno, Ja, sin más. ja, hasierako zea hori ez. Ba, bueno, azteko beti danai esaten bezala, eskauko jatena pixket eure burua aurkezteko. Eta eure burua aurkeztu, nundik atorren, zeina izen da hortaz aparte, pixkat musika mundu noiztik abilen, o zein izen dekin pixket ire trajektorixe, o, bueno, euk kontau nahi digukena alde hortatik. Bueno, ba, ni hasier naiz, lagunak hasi puditzea jate, eta, gitarra jotzen hasi nintzen, dala 12 urte hola, 12-13 urte. Lehenengo klasikakin, nire kontu, osea, melodi batzuk ateatzen eta, gero klasen hasi nintzen, Tolosan. Ez dakit indutun 2 urte o 3 urte klasikakin. Eta gero elektrika pasan nintzen, denbon nahiko sartu nion, bere momentun, baina gero eukin ditun 4-5 urte, sin mas, ez dakit, aspertu nintzen o ez dakit eta enun jotzen. Mhm. Eta gero dala 5-6 urte, basatekin hasi ginean, berriz hartu nion, ez dakit, hasi nintzen jotzen, eta gaur arte. Basatiek ire talde, eukieken talde bakarra, ez? Talde bezala, ala eukiek beste proiektun bat. Dala 10 bueno, 10 ez dakit. Oendik klasek hartzen honen, eukinun beste talde txiki bat, baina, bueno, sin más, urte bete izan zen, ez ez da kontzertuk eman, sin más. Mhm. Ja, baina orduan esan legei basatiek ela bizket ire proiektu talde principala, o bai, serixue, o... Mhm. gaur egun bai, duda gabe. Bai. Graixeintzik nola esan deken bere garaxen ordu batzu sartu izkoala, ze, a ber, nik hemen batzuk pentsako jo, tipo honek etortzien da nahi ipurdixen miisten bukatzeik, baina nereatik izateat, Baina zuzenin ikusi haut bi aldiz, da, ostia, ordu asko zauek, zen nahiat, oso garbi, gauze bat, beti ni neu pertsonalki horrein burruken egoten hau beti, tio, da, betan, ikusi nire pertsone, ostia, tipo honi elkarrezketi ginen bertzoa, ze honek jotzeik nahi duen bezala. A ber, nahi eten bezala ez, oza... Ja, bueno, a ver. A ber, ez dakit, egia da, melodik eta solo jotzen gusta ez aitela eta nahiko denboa sartu jotela. Oiek. Garbitasuna ez dakit. Ez dakit, garbia baino gehiago ez dakit, nik uste nahiko bestia naizela. Osea, nik oso fuerte jotzet. Vale. Orduan ez dakit, igual zuzenen, ez dakit, horrek impresioa emateu, ez dakit. Nere sentazio eguan gexo, sweep bat etiagun, figura normalin komplikauek bezala entendizituken figura etiagun, errestazun zea bat bezala. Nik behetan, Helbonan ikusi zintuztean lehenengo aldiz, eta Helbonan nahi lagun batzu ingo nitxian, da batxe beste bat gitarristiek. Bixo batxan alkarri hini, pute seme hau? A ber, ez dakit, egia da, gure musikan solo desente daudela. Bai. Bai melodikok eta bai azkarrago, orduan, ez dakit. Bai. Beste talde batzukin bai igual diferentzia bada, eta, ez dakit. Ja. Bueno, zurik ese bukau di hau, da... Etzaiat inoiz ikusi egin gitarrizketaik, baina lau zatitan bezala banatu ediat más o menos. Normalin, azkeneko zatire gutxiten aiatzea gatuk, ze hori, 11 terdik, 12 laurden gutxi den ere ordu limiti, alde batetik, kriston bi orduko totxo bat YouTubea isotzie, da jaitzak hau, ez tekelako igual oso zea, eta bezaldatik bizi lagunegatik, ez tekelako plana, 12etan noen digen, nizketan nola volumen ontan zeitie. Bueno, lehengo atala dek kompozizioi buruz. Eta hemen, galdera ezberdin ez dauzkeat, baina euk batxe eozein momentuten zer gehitu nahi baldin maek, eo beste nun batetik erantzun nahi baldin maek, ez dago egin nungo problemaik. Orduan, lehenengo galdetuko jatenaek, basatin sortze prozesu hortan, zertzidorrek lehenengo. Beti musikatik gazte zeate, ala letra batetik gazte zeate.
Normalen musikakin haste gea. Vale. Badao kantan bat, letrak hasi gehala, baina normalen, da, kaso arraro bat, normalen lehenengo musika, gero atatzei jo ahotsa melodi bat edo, bai, melodi bat abesteko, Mhm. eta gero ja letra ite du. Normalen, baina esate izut, Ja. badao kantan bat, alrebesin genula. Eta musika hasieran egiteko momentu hortan, ikusi bat talde oso melodiku zeatela, ikusi berri getziok entzun ditxeon bi kantu, hor, Ba, melodi hori, en plan, esan egat, lehenengo melodi bat zitorrek, naiz da musiki izen, ala riff batetik azte zeate, gehiago zaukek zea harmoniko bat. a ber, lehenengo diskon ez dakit riff asko badauden, da gehiago melodik. Orduan, ez dakit. Netzako kantan dago, egon behar motibo, ez dakit. Osa, estribiotaz aparte, kanta azte zunen, riff bat, o melodi bat, o zeo ba, geho aurreago errepikatu ezkuzuna estribiotaz aparte. Mhm. Orduan, ez dakit. Lehenengo diskon askotan melodi bada, askotan estribioa bea da, eta ez dakit. Baina bai, normalen, melodi edo zeo pegadizoa edo kontundenteak azunen, gehia hortikan aurrea iteiteu estrofak Mhm. eta guzti hori. Baina bai, lehenengo melodia edo riffa. Orduan bazauke garrantzi bat, ez? Eke usten musika estiluntzako hori melodisei hainbesteko garrantzi ematia. Bai, netzako bai. Mm. Ados, ados. Bale, hemen betire txuleti behitzezoa, bestela batzuten sobre la marcha juten hau, baina bueno. Tranquez. Bale, claro, hemen zuen lana, azkenin taldeak etxe lana joera ezberdin izauek, ez? Eta zuen kasun nola jutek komposatzeko prozesue haudek, etxin ideia batzu gertetzei be, eta gero ideia horiek lokalea eman, eta lokalin danon hartin lantzete uste, ala geixo zeate lokalea jun eta lokalin bertan atatako ideiakin kantu getxekua. Ez, normalen etxen edo kanta ia osoa, bueno, ia osoa, ez dakit, kantan nahiko landu edo bastante landu eta gero lokalen, ja buelta, forma osoa eman, normalen. Saiatu gea, bueno, eta kantan bat lehenengo diskokoa, bai atea dala gutxi goera bera lokalen, baino ez dakit, netzako denbo asko kentzeu. Lokalin bertan. Lokal naitek, bai, balen bazkazu kontzertu prestatzeko, geho, edo zer gauza, ez dakit. Kanta bat ateatzeko lokalen, prozesua fluidoa balin bada, ez dakit, ezan bat honetan ateatzek ezun, baino, ez dakit, nik etxen itei... Baino ez da fluidoa itzaten, ez? Horretik, batek esatu baiet, beste ez ez dakit, eta nik batzutan etxen iteituk kantak, ez dakit batzuk azkarrateatzeia, baina beste batzuk igual urte bete tardatzez, bakizu. Ez lanen kanta, baina igual, ez dakit, lehenengo bi astea itzen naiz kanta baten lanen, ataskatu iten naiz, porkulo hartzea bialtzet, hortikan 3 hilabete eta berriz hartzet, bakizu. Eta hori talde bezala egitean etzako komplikatoa. Ja, nahi, hemen normalin jende esenak elkarrizketa ontatik pasau danak hori izatei, bez? Etxin, behintzet ideia principal bat etxetik itortzeala. Claro, eske hor movida badegi izan dekena, ez igual, azteiz lokalin zehoz egin naxen, da bakoitzek idea bat zauen momentu, no bakoitzek zea bideo nahirik, eta oso zailek danak batea hori, danak batea gauze bat fluido atatzi egizan oso zailek, bai. Bai, eta gaina, ez dakit, batzutan zuk dakazu kanta bat, lehenengo, taldei presentatu gabe, zu dakazu etxen kanta bat, aizea lantzen, gustatzen zaizu, eta derrepente dao parte bat, ez zaizula gustatzen. Eta ez dakit, aztu itezea kanta hortataz, eta hortik hilabete batea edo, berrize kantakien lan aztezea. Baina lokalen, azte bali mazea kanta hori lantzen, normalen ez tezu reposon uzten. Momentu... eta ia oitzezea, eta ja, eo zer gauza aldatu nahi dezula, ja, diferente sonatzeizu eta gaizki sonatzeizu. Orduan, ez dakit. Ja. Da gaina hor, ja, aiatzek puntu bat, inkluso mine emateik, ez? Kantu hau ja hola, zer dan txarra, eta hoi zure etxende pasatzea, baina ez dakit. Azkenen kanta bakoitza bere mundua da, eta bueno. Ados. Baukek, eta bueno, orokorren taldekidik, bauke uste teori musikalan inungo konozimentuik, edo... Gure bateria txikitan bai ontzala solfeon,
eta, nik zehoze, bere garaien gitarra ikasten hasi nintzanen eman nun, baina oso basikoa, nik dakitena, zerbait bakit, ikasi edo interneten behiatzen, edo nire kabuz. Nik denboekin kontatu naiz gauza batzuk bakizkitela, banekizkila, baino enekin igual ze izen zegaten. Nik igual bakit la menorren nago eta bakit ez dakit, cuál es la quinta, bakizu? Eta bakit hoi, re menorrea pasatzen. Lo único que en re menor, bakit nun dagoen quinta hoi, baino ez dakit ze izen dakan berez. Baina, bueno, ez dut behar, eta bai, holako gauzak. Vale. Ez, galdera haudek, ze batzuten, igual, bazio jendi, ja, teori musikal aurreratu ikisi duna eta zea, eta beti nire galderi izen oidek, horrek balixo izen diken inoiz ezer komposatzeako ordun. Adibidez, dakizkiken nozizioek erabiltzetuk kantu batekiako ordun, ego gehixo juteiz belarrixi momentu neskatzeiken akin da jazta. Bai, baino, saiatzen naiz batzutan, teoritik aparte juten. Zuk bali mazauden la menor eta jutalen mazera nota bita bakarrik, igual batzutan limitatu itezea, ez dakit. Baina derbente beste nota bat berez ez dagoela eskalan jotzezu, ez dakit zeizen eukiko norrek, baina igual modulatu itezu, ez dakit ze. Eta hoi, ez dakit, eskalan bakarrik jotzen ongo alimazian, igual etzen un nota joko. Eta horrek bide berrik irekitzaizkizu. Bale, ados. Teoria erabiltzez, baino, berez dena teoria da. Bai. Modulazioa teoria da, eskalatik kanpoko nota jotzean teoria da, berez dena. Dana, incluso eskalapeakin etxire, en plan, segun ze quinta o ze akorde gartzuen azpixe, dana zauek esplikazioa. Teorikoki dana daka esplikazioa. Horiek. Bale, pixket atala maitzen juteko, galdetu behiat hemengo elkarrizketa gotako galdera izarretako bat, eta basati zer dek, demokrazia ala diktadura? Komposatxako? Bueno, hau berezik pixket, komposizio atal hortan, zango hau galderie bere hasiera baten sortu guala, komposatzeako orduan oso buruz itxixeko irikix izaten, bat abestiekiko, txaiat esplikatzen egin nauken. Adibidez, diktadura bat izan guke, kantu bat ematek, eta zatek, kantua holaek, da hola jo berde uste, eta jazta, eta etziok inungo zehaik. Geoziok demokrazioa dekela erabat irikitea hola, eta geoziok demokrazi diktatorial bat dekela bestina itu nahi dek, baino nerie holaek. Baina hori berez arlo kompositibo ontatik sortuan galderie, baina azkenin egiz esan taldeko edozein ambito eta zabalduleken gauza da leruz zitek. Komposatzeakon, egia da normalen nik amateitutela kantak o kantan ideiak. Baina esate izutena, oso gutxitan eman dut kanta guzia etxetik landuta. Igual, ideia principala bai, baina geolokalen, danan artean pentsatze du, hemen transizioa unola egin, hemen ze adorno egin. Eta gero letrak, adibidez, batzuk nekin ditut, beste batzuk nik eta baterik egin ditut, bere garaien. Eta hor, pixkat, kolaborazioa da. Orduan, esan lehiki hau, hau batxe, pixket galderie trukukin gutek, batzuten normala Euskal Herri mailan eta orokorrin musika mailan mundun oso figura komuneek, gitarrista, lider eta kantante bat eotie, normalin pixu gexena hartzeuna komposatzeako ordun. Ordun esango hau kasu honetan basatiko pixu gexena hartzeuna komposatzeako ordun ia izela, ez? Bai, baina, kanta batzuk gure bajistak egin ditu, lehenengo diskon kanta bat beak ekarrizun, eta, burrengo diskoko prestatzen airean kanta batzutan, beak ekarritu. Osa, naiz bakarra, Eta gero bai, ez dakit, nik uste zuk zure ideia bat nahiko landuta ematezunen, zuk pasaituzu igual, ez dakit zenbat ordu hortan lanen, ez dakit, nik ustez
bakoitzak berea pixka defendatu behar dula. Bai, du, bai. Ez beti besteena entzuten, baino, ez dakit. Bai, eta jode, azkenin ideia baten ordu batzuk sartu baldin batu, Claro. horrek batie gero antzeman etiek, esan nahiat, ik lokalea ideia hori matekenin lokalego ire taldeki ikusik ebe, ostia, hemen hau guapoziok, zeba aurretik lanketa bat egon dalako, ez? Kantu horrekiko edo zati horrekiko. Bai, osea, konposatzen jarrianak baki, melodi bakoitzen o kanta bakoitzen atzen, lan desente gola. Ados. Ba, berez, etxagoa nigola kaldera askoz gexo atal honi buruz, etxagiat euk zehose gexo esan nahi deken, eo zerbait azpimarra unaiko gen alde hontatik. Pues, me partez, Vale, ba, urro partea bazago batxu, partea nahi asko gustatzen ziten partea da, zek teknikin partia, ez? Orduan, lelo galderingo jatenak, aber teknika rutinaik baldaukeken. Oantxe bertan ez, baina dala urte bete, urte erdi, ez dakit teknika rutina, baina bai, banezkan, ez dakit, 10 kanta, nekizkinak, en plan, leheneu kanta hau, daun pikinako da kristona. Urrego kanta hontako soloa da, ez dakit, sweet picks pixka daka, o lo que sea. Orduan, ezian ejerzizio, en plan, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, baina bai, banekala, ez egunero, baina igual bi egunetan behin, hartzen ditu 10 kantak, eta pa, zten itzan, eta, bueno, teknika bakoitza lantzen. Baina, ostia, leheno, hasi nintzen gitarra jotzen, bain ezkala deskargatuta Míticos Clinic de los 90, de Petrucci eta hauek. Tela. Eta Petruccina, ostia, zegoen ariketa batzuk erabiltzen ditunak. Ez denak, aspertu itezea, tio. Baina, bueno, batzuk bai. Eta Kiko Lureironare banekan, bai. Ez denak, ez gaituk Petrucci, izan nahiat... Bai, aparte. A ver, alditu zu jo a la cuarta parte de la despedida, si eso. Baina, bueno, aldezu nahi tezu, eta bi. Bueno, baina azkenin ariketak beti launtzei bez, igual Petrucci hainez gaitu gaiauko inoize, baina behintzet Ni de coña. pixket toke hori hartzeko balixoik. Bai, a ver, ariketak aspergarri dira, baina, ostia, bere zentzua bakate. Hombre, berez... Jartzen bat zera pa ariketak egiten, seguro eski, ariketa horren meta, bueno, lortu ez daki, baina gertatu ingo zea, gutxinez. Bai, kurioso intzitek esan degen nola kantu ezberdine gauzkean, kantu baketxe teknika bat hilotute bezala. Este gestare zea txarra, metodo txar bat. Ze, claro, este ariketa bat, orduan ez gaina aspergarri xeiten, gaina kantu gustatze baldin mazak, zango jau gozatzen nahi izela ikisten nahi izen bikertin, hori idea honek. Daun pikinantzako, ez dakit zariketa ikusi nuen bere garaian, zala, en plan, papa. Vale, ez dakit, erabilgarri izangoa, baina ez da musikala. Claro. Azken, zu gartezea eta da, pesakita bezala. Horiek. Baina, bueno, nik hartzen nuen ez dakit, metalekan eta bat, o mendekun kanta bat, eta zintzen, pa. Ez dakit. Beste, berez, gauza berdina egiteko beste formatu da. Eta netzako, entretenigarregoa. Bai. Ados natxiok. Baina esate izute, gaur egun jaztet, idala urte betu bela izan zen. Baina, bueno, boi por etapas. Horiek. Vale, oin galdetu gehiatenak ire teknika favoritua. En plan, izen legek bai jotzeko, bai aitzeko, en plan, igual biseketan iguelaek, igual naxoek bat jotzeko da naxoek beste bat entzuteko. Zegat, dugu esan. Teknika, gitarran, o... Bai, gitarran. Bai, hau etapa zona frikin sartu bat juk. Ja, ez dakit. Nahi solotan, nik ite dituten solotan gustatzen zait arpegio sartzea. Plan, ez suipikin, baina en plan, pire. Dakit, netzako komposatzeko erresa da, eta ondo sonatzeo. A ver, demostra eso txiki bat ingo aldi buk. Hostia. A ver, gure kantatako batutan badaude olako, izan basatiko soloa, dago parte bat dala...
dauka terreno power. Baina hori sweep gabe egin dek? O sweepekin egin dek? Bai, gora eta bera. Ez dut enfokatu, arkatu. Hombre, hostia, kamiseta eharra daukek, Bai. Baterik esan dit, basatiena jartzeko, baina ez dintzait. Bai, zemaz. A ber, sola hau da. Ez dakit, eskuan ikusten, bai. Bai. Panikola iteet. Legato pixkatekin, baina, a ber, sweepekin, Ja, ez du igual sonatzen, ja. Diferentea da, Bai, baina, horiek bai. mitiko Sultans o Swingeko soloko lik hori, Bai. baino puikin. Hoi da, behatzekin, pi. Bai. Ba, gaina, bere garaien, sweep, bueno, guaina ez da, sweep ez dakit iten. Dakit, bi hiru sokatin, ba, pixkat iten. Baina, ez dakit, bere garaien olatean nun, atean nun lehenengo sola izan zen, eta, bueno, hola ikasi nun. Ados. Vale, ba, oin galdetu diat zein deken gexena gustatzen zagena, eta oin galdetu diat gexena kostatzen zaigena. Kostatu gitarran? Bai, igual, ikasten jarria izenin o jarri itzea, sweepikina. Bai, Eso egun negao. bai, Bai, osea, bi sokakin nik uste ondo. Hiru sokakin, depende. Osea, balin bada traia de bere, igual kostengo zait. Eta hortik angoraian, ni puta idea. Osea, mitiko soka lodin hasi, ez dakit. Ja, bai, ni postea aldatzen hau da justu aldatzen hau. Da falta ziten lehen esatenian hori, ez? Melan garbitasun hori dekela azkenin aldauen go, aiz. Claro. Baino... Osea, hoi da sweepan, Claro, bai. karma principala. Horiek. Osea, hasi zaitezke, si suena puta mierda, Horiek. Ben, sartu deke susmo, txatin, esateik, haupa hasier izan basati, esateik. Haupa. Zera, zein izangoan, igual lagunen bat. Ander izango da, mendekuko gitarrista. Hostia, ba, igual... Susmo me suena de... Ba, igual, egunen baten itzengo jau, bere garaian isak egin ninean... Bai, ikusi nun, bai. Igual inberko jau. Zengo jau. Alare, bueno, aipaudek sweep pikinek kostatzen zakela, ez aiz librauko saiakera bat ingabe. Jodas. Hombre, ez, zeuzte egi. Es que, te lo juro, es que ez dakitela. Saietuko, a ver, saietuko naiz. A ver, hemen ni pixket sufriaraz dimerdeat, jendi godola nahi dik, Ja. Ez soka guzekin, o? Ez, irukin konformatzen hau. O, bueno, o nahi. Zoze dezentea. Hoi bikin da. Bai. Irukin bastante ondo, baina Joder, irukin ondo, posizioke ez dakizkit. Nola da mitikoa, tío. A ver, haitxo bizkat. A ver, Bueno. Iba, etxio gaizki, Oso mote, baina, bueno, o sea... Joder. Azkarrateatzen, baina, bueno. Bueno, nahiko ondo defendiude. Baina, gero, dakazu kanta bat dala, soka gozekin, eta ez naiz kapaz. Ez izak kamari ez girau, ze galdetu oin urtzitorrek tapinaren testa deitzezo atena, así que joiza gire tapini honena. Bastante kutre, Eta gau, kanta bat jotze gola Ángeles del Infierno Maldito. Dai. Eta, leheno jotzen un Judasen beste bat, baina jaztu zait. Hau da Angelesena, Itxoan, Bate eman naiz. Sin más dala, Sea tu nombre. Hola, cosa así. Bai, Judasena ez tegin lazan, tio, zan, zezkan variazio gehiago. Zan, en plan... Naiz guatzen, zan, The Sentinel. Vale, bai. Anta. Bai. Aste ala, ez dakiz bitako zein dan, hor, tapin guapo batekin, eta gero pasa la alternatila hostia. Naiz guatzen lazan, atatzen zitzaiten bastante decente, baina eskin naiz guatzen. Bueno, eta gero zutan zea mitikoa. JK. Naiz guatzen, menazte zan, ez?
Amabi zazpi amar. A ber, amabi... Barkau, amalau zazpi amar. Amalau zaz... karo, amalau... Eta nola esan ritmoa? Hostia, no? Sin más. Tresilloka. Bai, hortik ondo egu. Bastante... gaizki, Bueno, a ver, aplaudek zeakin, Behan... Listo, Bueno. Puta madre. Batu naiz. Vale, nahi baldimak, bueno, hendik gene bazaude galdera gexo, gitarri erantzutegu, más o menos. Azkena galdetu gaiat, gitarriin jo berreku daki hoian baldimak enfokole gire arpei politi hori. Vale, baziok momentu bat kontzertutan ahonin, ja, ahola pentsatzen barrutik, en plan, prepara emerdiat, basitorrek zati hori, basitorrek, en plan... Bai, askotan, bai, baude parte asko, ez da kanta hasi aurretik baino, o kanta bertan igual digo, hostia, oain parte hau dator. Ez dakit, bakau gure kantan bat, hola, ez dakit, exigenta da, baina daka digitazioa pixkat kuriosa, basurde, ez dakit, bai, instrumentala. Daka parte bat, dala, ez dakit dan nik hola atean ulako, igual, digitazio arraro batekin, baina gaina zuti jotzakon, pixkat, ez dakit, enkorbatu edo bezala egin behar, naiz da en plan hola. Ez dakit ikustea, baina da. Bai. Normalen bali bada, behatza hau gorago hau baino, da justo hola. Ez dakit. Guapo, zero. Kontzertutan, pixka pentsate partotan. Eta beste asko gaude, baina ez dakit. Beste adibindu bat, nahi baldimak. A ver. Ontsa ez dakit. Vale, lasai. Vale, oin galdetu gotxeat pare bat galdera pixketola celebre. A ber, ze irutz zatxiken. Galdera hauetako bat Instagramen bialduzia da bere garaxen. De hecho, Isaki entrevista inbernitxo ala eta jarnian, zene ez galdetzi Isaki. Eta tipo bat ezan zian gaetu jo gau. Galderaek, behatz ekstra bat euki beharko bauan, nunda zeatik. Gitarra jotzeko? A ver... Es que kalderi berez zehaztu errazio, bai, bi eskutago baten. Onai baldimak, incluso, usteak bat tripan eukitzea, hemendik gola justu tiak, iteko, hemendik gitarra hola tiak, baina, bai, logikona eskutan, dek, ez? Ja. Igual, mitikona izango zen hemen beste bat, ez? Bai. Ez dakit. Bai, gehienek hori izatege, bai. Bai, ez? Hemen, hauen arten beste bat, igual, txikia, haunditu, ez? O indartu, ez dakit. Bai, nik uste da. Bai, ez que, claro, gehienek hori izatege, bai, igual, eskalako egiteko, eta baita, igual, akorde guapuo jarri alizeteko, rollo kolore pila, kolore bat gehiokin, o bi gehiokin jarri alizeteko. Bai, hortakore bai. Vale, eta beste galderaek, ire ustez zer deko be? Ik zer den aso. Gitarra hon bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli hon batekin. Baina txarra zer da? Bai, beti danak berdina esate uste. Esango hau, 200 eurotik berago gitarra bat. Ez zago zertan izen behar Academy Pack hosetan etortzean gitarra terrible hori, baina ona estek. Osea, 200 euro, 200 euro ingurunko gitarra bai. Eta ampliona egina egen mesabu gisa.
Ja, komplikatu da, Bai, A ber, egia da, amplium batek ematen dizun soinua importante dala. Osa, nik uste, zure soinun, bueno, behatzataz aparte eta dana, amplik oso importantzia handia dakala soinun. bai. Nik uste gitarra baino gehiago. Baino, karo, gitarra zabortegiko... Claro, eske... Osa, jotzeko komodo balin bada, igual amplium bat hartuko nun. Vale, Jotzeko komodoa, relativamente, eta afinazioa mantentze balen bau. vale. Gauza asko eskatzen aiaiz 200 eurotik Ja, behera o gitarra batentzat, baino nik uste... lortukoek. Bai, igual, Bai, incluso 200 bat zaudek batzuk, hor, ni tan mal. bai, Bai, bai. bai, Nik, ez dakit, nik eske... etzekat ino, baina probatu diat, behin bain probatu diat, baten bat dola oso Ja. merki A dana, ber, eta nik ondo. nidakaten gitarra bat, dabil hor 600 zazpireun, eta bestea da, bai, igual 1000 euro garestegoa. Mhm. Eta bien artean, diferentzi badao, baino ez da netzako hain abismala. Eta Netzako. diferentzio hori izango que igual pastillatan edo da hola, ala O komodidade ino. akabados, o, bueno, ez dakit, pinturan Bai, bai, akaba haue, bai. edo trasten, ez dakit, etzala pintxatzen eta ez dakit, holako gozak. Mhm. Egia da, nik nahi gotela gitarra gareztin soinua, Mhm. Baina, ez dakit, oire subjetiboa da. Ja. Osa, da pixka lodigoa soinua eta netzako, nik nahiagoet, baino, zago baliman nun, 600 euroko beste gitarra bat, ba, egur horrekin, edo soinu lodio emate joan gauza horrekin, ba, igual, oire nahiago nun. Bueno, ez dakit. Epa. Da, esango guke, aipaudek gire ustez hori, gitarrik baino garrantzi gehiago daukela amplixek, atatzeken soinun, baino zerrez hauek garrantzi gehiago, ire eskuk ala amplixek. Hombre, gaizki jotze bali mazu, igual dio 10.000 euroko amplioak azola, sabes? Ja, baino, esan nahi atenek, beste erabatea esplikatzen intenta baiat. Nundik zit, esplikatzeo kaldetzie. Ire ustez, gitarrista baten tonue, nundik zit horrek. Porcentaje handinin, argiziok aipauditxe haun iru gauze hauetatik atorrela. Baina, ire ustez, geixena nundik zit horrek. Nik uste, tonuan erdia behatzak diala. Vale, bai. Nik ala esango nikik. Puare, ojo, Pues, eske... Infravalorado. Eske, ojo, Zugartezu pua bat, en plan, afilatuta berria, edo, ez dakit, pua bat, oza, aztezea puan ipurdin jotzen, eta ez tezu... Ez dik berdi sonatzen. Horretik gan, ojo pua. Baina, bai, ez dakit, nik esan nun erdia, ba, gitarristan behatza diala, eta hogeita, bai, hogeita marra amplia eta hogei gitarra, Mhm. zango nuke. Vale. Da igual amplia pixka gehiago ere bai, baina, bueno, hortekan. Ados. Ez que, claro, da, horregatik, hau aipadio da, jende asko esatei, bai, jende asko esateik, ez, tonu eskutan da, hola. Emaxok, eslasi, emaxok 200 euro azpitiko gitarra pute hori da, a ber, zeiken, eingoik zehose, evidentemente zehose eingoik. Claro. Baina, eske, hor zaude gitarra batzuk esate gara, tio, eske, hau, fabrikatzik ez prohibiutu emarko zian, tio, eske, uf. Ja. Osa, nik gitarra txarrik ez dakit probatuten, ez dakit. Gero ere, bai, daude gitarra txarrak berez txarra diala, baina gehiago igual, nik ikusiet zuzenen tipoa Les Paul batekin, custom batekin. Eta ez dakit, o modifikazioan batin da, o ba, zaintza deskuidatuta edo, eta soinu, Txarra. zabor bat, bai. Bai, Baina, ez dakit, tio. Soinua bea, ala igual rollo deskintatua olako mierdan bat. Bai, baitare. Baina, karo, azkenen, Bai, bueno, bai. naiz eta oso ondo sonatu berez, zakit, oza, konstantemente desafinatuta egin badago, ba, Ja. Ez que, hau, Bai. anekdota bezala, nik akademi baten klasik ematetxeat, eta akademi bertan zaude mitiko, gitarra oso merkik, ez? Da zaude, irakaslintzat gitarra on bat ziok, suponitzek aula bakoitzi, baina, bueno, justu nik unitxean aula batea, etzoan ezer. Orduan txarro esota bat hartu nian. Afinaunian, jo nitxean pare bat akorde, da, zitez afinaute ziok. Eta afinazio repasau,
Eta, Ondo. eta ondozoan, eta berriz jo, da desafinaute, zi? Da dek, igazkenin gitarri trastea jotzikanin keixe izapaltze baldimak nola bariatzen Bai. soinu. Ba, iguela pasatzen zikoan, baina normal zapaldute, esate, eske gitarra horrekin ezin zer egin. Eske Ja. ezin inoagun horrekin. Ja, hostia, hoi esategue, nola Malmsteenek dazkan gitarrak, nola da? Eskalopau, bai, Hoi da, eskalopau. eskalope. Hostia, horrekin esategue, izan bartzala, kriston fina zapaltzeko orduan, ze pixka, gano, eski horreztakazu egurra Claro, behatza gelditzeko, orduan gehiegi zapaltzen egin batzu, bai. bai, afinazioa porkulo hartzea. Ja, jode, hori, zaila izango bestia, inoiz probo lago Seguro. gitarra bat, baina, uf. Ni kuriosia bakat, Nik bai. Eta gogoakat, ez dakit, behin eskuaiar bat edo estrato merke bat eosi. Ta etxeko, Bai. Ez dakit, tio. Ez dakit. Nik uste vibrato agresibo egiteko, ja, hortako eta bai. bendinak eta hortako errexo izango. Hortako latza, baina alternate etxeko eta... Ba, hortako. Horez Malmsteen o... Vale. Ba, urrungo atalea pasako bat joian aldimak, txea Ogi. plat teknika aldetiko ze, geixo aipau nahiko gukean. Ah, Bueno, bai, neuk aipau gauza, alternate pikinatik ez diago asko ditzen, eta Mm. badek desente erabiltzeken rekurtso bat, ez? Alternate pikina. Ba, ara, azkenen solo azkarra jona dole maituzu, ezin ezu denbo guzin legatokin. Osa, inbarrezu alternate pixkat. Ja. Horren horretik, bai. Ez que hau, usteat bertan esan niala, Legazpio gaztetxin bertan esan niala usteat. Jende askok ekiek zutarren cover bat, ez? Eta ia tenek erabakitzeie jotak egitie. Zuek, etxeat bi potrokin esan, munduko inkonstientzi danagin esan, baina zuek begira aukera du uste cover bat iteko. Nola hostia ikasiek solo hori? Es que complicado, I nik entzun da bakarria bildurra matezik, en plan de gauz... Da, Bai, es que gaina gauza da jotzea, jotzen saiatzea, baina beste gauza da ateatzea soloa. eske... Jakitea ze nota gutxi bera, ze nota dian eta hoi, zuk ikasten mazu Iron Maidenen edo olako talde famoso baten solo bat, ba, tablatura egiko dituzu. Igual ez oso finak, baina gutxi bera Bai. ikasiko zu, baina, claro, Gorosabelen solo bat ikasteko, tablaturak batzuk ongo ja, baina ez dakit, nahi bizitas. Zer? Ez imaz. Bai, eta atean unen soloa, haitu nintzen, ba hoi. Bale, katu, torri hemen itxea, ni zer du? Bai. Horre bizita zena horret izan ez. Zer da? Bai, deskargatu nun bideo bat, ez da zuzeneko hau, eta jetxi nion velozidadea, eta haitu nintzen, bai, ikusten non jartzen zituen behatzak, eta aparte entzuten, hoi, velozidadean erdin edo, eta gutxi hora bera teatzen, ezin ez Ja. Baina, ni zutarren friki pute bat izen da, Nacho Ama, esan, ni, joderri. Eski gaina, de hecho, coverra zioanin, gelbonan, esan itxo nela un gitarriz di, a ver, solun zeteiken. Bukauan solu, esan itxo, tipo, kiston kabroie, kabroie. Eta, kiston, inbidixe egin bezala. Da hori, nik, justu jaiotze basatiago kantu desente, oin igual, oin bertan enizkian danak ondo joko, baino, kantu desente dominatzizkiat soluk inkluitea, Mari, David eta Goliat, JK, batzuk. Eta begira de kantu bat jarri naukena behin baino geixotan blande, venga, ata engoiat. Da, eske ja aiatzek momentu ez den, eske zertako, tio, zertako egon hemen 3 ordua ez dia da atako. Eske Gorosabel komplikatu da, Ja, bai. Astean hasten pentatuenika, geho rollo Malmsteen, azkarra, geho melodia. Azkenen, ateatzezu gutxi bera, saietzez aldezun goben aiten, eta jazta. Bai. Egun ematen, akaso. Zemat kobratzek hori ikisteo bakarrik ordua? Amplion bat. Ez, eske dakat, tio, nire amplik, jode, netzako nire amplin soinua gustatzen zait. Baina dakat zarata raro bat, Vale. nota konkretu batzukin, osea da, mutatzetenen, la sostenido, la bemol,
men, soka grabetan, Bai. Daka kola bat bezala amplik, idola krr, krr. Ta eaman dut, lau bostaldiz teknikon ganarri izatzeko, Eta ezer. eta ez dio zertatzen. Egia zuzenekon ez dela hainbeste notatzen, baina... Ostia, inoiz aitzeken atxoan hori, en plan, imaginatzeat, Bai, justu igual erzioz eta vibraukoik zehose, golao zehose. Niko ipentsatze, dakala katxarron bat amplin barrun, justo horrekin bibratu iteula. Ez dakit, justo lehenko honen, lehenko dala hilabete datelo, genden lokalen saiatzen, eta, ni dakat nire amplia, justo nire frenten, Bai? eta dakat bajistan amplia, nire eskubita hemen. Gaude justo al revés. Eta bajularin amplinatzen zeon, ez dakit, gitarran soporte bat oze, eta justo, nota horrekin de, vibratzen hasi zan, soportea. Eta esan no jodas. No habrá algo... ez dakit, tío, ez dakit. Ya ez zea gauza paranormaletan petxatzen. Ez dakit, tío. Justo frekuentzia berniakin, Egun petxatun ez dakit igual, justo gure kuarton hoi da vibrazioan frekuentzia, eta horrekin batea amplik vibratu iteu, eta horretik teknikon gana ematetenen, ez du detektatzen vibrazioei. Ba izan aldek. Hoi pentsatu ez dakit. Balbulak aldetu izkiot, ez dakit. Guri, etxaiat exactamente zer dan, baino gure lokalin vibratzeik guztiak baterixen zehoze vibratzeik. Hola, kiston zehatik. Nota batzukin badarri gordi bat, Bai, gure lokalen kajak normalen. Kaji izango. Gauzea esan bernean lehen, da ahaztu intzitea, zigoina aprobetxo behat esateko, pixket diguel kompozizio atalakin gehiago zion lotute, baina honekin baldixo dik. Zuek estilo baten sartu berko bagenia, jendi etiketak asko gustatzen zaizkola eta hori ez, power metala dela esan alko genik ez, nik uste? Ez dakit. Power igual lehenuk esango, Ez? Netzako power, ez dakit, gauza azkarragoa, epikogoa, ez dakit. Toke batzu dauzkela balako jau. Bai, tokek bai, seguro. Nik powerra entzute eta gustatzen zait. Tokek seguro dauzkala. Ez dakit, heavy... Folkutxoare baka. Ez que basaukek, zea folka o, etxiten etortzen, lolo. Hoi da. Lolo toki zaue. Horiek. Bai, hoi esan gulke. Gure kantantea, guazina lehenengo saiatzen, eta pasa genitun, ez dakit, urte batzuk kantantea gabe, ez zion norkitzen. Eta anunzio bat jarri genuen, solo musikos olako pagina baten, eta hor jarri genuen heavy metal con toques folk. Así que, hoi da, pixkat, laburpena. Dale, ez galde, hau pixket komentatzen nian, claro, normalin maestek oso komune ikusti talde bat metal musikan heavy nahegen etiketi jarrike, gitarrista bakarrakin. Ja, garai baten bai. Ja. Garai baten power trio, no sé. Bai. Ez dakit, normalago zian gaur egun baino. Hola ziginan, gaur egun... beste gitarristak, Bai, egon dituk. Bai, baina, oainez. Ja. Eta sin más, pentsatu deu beste gitarra bat edo sartzea, baina egia dare bai, gitarra bakarra izatek beste toke badakala. Ja. Eta gaur egun ez da, hain normala ez da beste toke bada. Bai. Orduan, ez dakit. Azkenen, importantea da musika honaitea, ondo pasatzea, eta nik uste beste taldekiko toke diferente bat eukitzea. Enian etxaten ez obio o txarro danik, baizik eta zimaz kuriosu etxeziten gauzea dela, gaur egun hori, adibidez solotan da ez, beste gitarra batek bazie, incluso grabazio batzuten doblauteko soluke behau geti uste. Hoxe, direktun doblatzetu batia? Batzutan, ez dakit, gaueko itzalakeko solon adibidez dago arpegio bat, aztetela lehenengo normal, eta gero estudioko grabazioan doblatu itet. Zuzeneko nitet, lehenengo berako ahotsa, eta gero hilo itet.
Depende kantan, improvisatu ditet. Da. Azkenin bajuke hor die segun ze eiken igual efekto berdine lortu aldek bukaeran. Vale. Oin hirugarren atalea sartu horretik momentu baten june honau. Eta jendien hemen bakarrik uste haut. Entreteni hoi pixket jendia. Vale. A ver. Euna egena jo. A ver. Vale. Ontsen hau. Oki. Urbilen itxik, ez, pentsau. Ez, bat alguna base eta gainetik hemen looperrakat. A ver, Sumatzeten. Epa. Oi, ez da nota. A ver, improvisation. Reciclando solos. Erra. Bukaeri bakarrik atxuiat. Penie, ez tegela enfokau behera, baina bueno. Hostia. Baina lasai. Entzunda. Entzundegena, seguru entzunduna goza dula. Erreziklau solos, baina bueno. Horiek danok etxe jauna, ez? Bai. Hoi da improvisatzen. Galdetxe hemen mikpa errek publikitar, igual esan duzue, baina zenbat diska daukate? Nia egitela bat daukezue eta bigarrena bidin, ez? Bai, hoi da, bakarra gau, eta bigarrena, bueno, prestatzen ari gau, baina presio gabe, Ja, hobe. Estrateako. Ja. Nun grabatzeko asmu, kuriosidadez, ja? Bi opziola importante azkau. Bat, Aritzarregikin. Vale, sonatzezik. Asgartzen diskoan grabatua, azkenengoa. Mendekuk bere garaien baiak grabatu zituzten disko batzuk. Eta hoxe. Eta beste opzioa da Axular, Ame Estudiotako Horretzi sonatzen, ja. mutrikun daun estudio bat. Bai, eta hoi. Eske dago talde bat laguna gehala. Meliora. Bai. Elkarri zakotunean, baina elkarri zakotunean Iñaki horreko honetan. Bai, semaz, hor geratu zuten eta disko kondo sonatzeo. Orduan, bai. O Aritzarregi o Axular, bitakon bat. Ados. Ta, ja, galderak, simaz, ez? Temi jartzen dula. Aizeatek, nan esan dugu, aurten ez dula hartengo, ondik, orduan gauzek oso serixo aizeate planteatzen
konposatzeako orduan, o zerdek pixket atzea, gauzia atzeratzen nahi dan gauze hori. Zakin maleiga. Ez, a ber, oza, lehenengo diskotik, honea daun urten diferentzian gatik esatezu? Ez, esateat, esan dek, bigarren agin lanina izatea baina urten ez dula artengo, orduan, Bai. nire galderiek, o kantu getxek ezaudek, o indik etzaudek erabat einde da, aizeate azkeneko toke hoxe bilauna xen, o... Bai, oza, ez guendikan kantak, igual dazkau hiru lau bastante formakin, baina beste guzti dira ideiak edo melodik, bakizu. Eta intentzioak hauna da, ba, ez dakit, 10-12 diskoko kantako diskoa in nahi deu, hola, nahiko luzea, baina ez ziteu in nahi 10 kanta eta ja. Vale. Bakizu, oza, in nahi ditu igual 15 kanta, o pixka gehiago, eta hortik aukeratu, ba... Onenak, Onenak ez dakit, edo disko hontan, ba, hobena enkajatzutenak, edo... Horatikan. Bai, eta aparte daigea, ba, lokalez aldatzen. Aha. Osi lokal bat, daola guendikan akondizionatzeko, orain bar da. Erosi indezua? Bai. Hostia. Osi genuen pandemi garaien, dala 2 urte. Ez diluk talde asko egongo lokal propixu erosi debena, Ja, bai, eske gu azkenen, a ber, taldea baino, eske beti batea gabiltz. Ja. Orduan, lokalaz aparte, eske nahiko handia da, orduan lokalaz aparte nahi duen batxoko bat ola guzti duteko, eta bai. Arki. Eta bai, komposatu, kontzertu prepatu, denako denboa ez da. Ja. Bueno, baina lokal berrexein, kontzertu preparau, apaiar batein, batxe, da... Bai, guain dekan obra iteko da, leheno gaitu egea gauzak eusten. Así que... Eharra hori. Ba, bueno, ja pixket hirugarren taldea pasauko batzuk, hendik ordu erdi zauke hau, eskitxik aizki denboraz. Eta pixket atal hontan gusto pertsonalai buruz itzengo jau. Basikamente, gitarrista bezala formau hauen influentzisek, bai gitarra aldetik, baina, bueno, orokorrin musika zeatifetiat itzengo jau. Orduan, lehenengo engotxeat hiru galdera, astero iguela esateiat, galdera oso erreza ditu, baina aldi berin galdera oso zaila ditu, bale? Lehenengo galderiek, talde favoritua? Stratovarius, Vale. Disko favoritua? Stratovariusena edo zain? Ez, orokorrin bai. Bueno, igual dio. Hostia. Zailtasunek etorri ditu. Ostia, bakarra esan bat? Bakarra esan albaik bai. Netzako, Stratovariusen, ez dakit, episode edo Dream Space hartu gonon. Episode. Vale. Ta kantu favoritua? Hostia, hoi ja komplikatu da, Hemen aldimak hiru esaten utzi goiat. A ber, nahi Strato entzuten hasi nintzanen, Black Diamond kantakin hasi nintzen. Igual ez da hobena, baino... Bai, netzako gal guztokon... Zakir, guantxe bertan, esango nuke. Da, Stratovariusetik kanpo zeuzen berko gauan? Ostia, Queen Rage oso gustatzen zait, amerikano batzu dira. Sonatzik. De hecho, beti amorruen zioat talde horri da Queens of Stone Age ere bai, ze ni nire adolescentzi garaxen Queenen oso fanan itxean. Orduan, beti Queen jartzen nian da Queens Rage da Queens of Stone. Me cago en la puta, ni Queena, etena la hostia. Hostia, YouTubeen. Grupazo, Queen Rage. Bai, dala, a ber, ezautzen dituen 2-3 kanta, dala urte asko. Eta hortikan aurrea, saiatu nintzen bere gari entzuten, eta ez zitzaiten sartzen burun. Ze da talde bat, talde asko daude ez, diskotik diskoa oso diferente diala. Artezu Queen Rage, lehenengo EPA da oso jebia. Lehenengo diskoare bai. Gioia, azteia pixkat fintzen bezala. Eta toke progresibo gehiago sartzen. Gioia hortikan aurrea, incluso hard rock medio popero azteia. Orduan, horretikan, garien zitzaiten sartzen, eta dala urte terdio 2 urte, hortikan hasi nintzen zuten, eta de repente, megafan. Arki. Emaia momentu bat, Etxai hasi baino, uronek guztu eskazaz dagoek.
Bota emerdiat. Vale. Zozo joko du bitarten. Ya está. Es que, etxaia, nik parea traumantizkoa da. Ya estaba reciclando la progresión de antes. Na, komunego, zeati hartu ya eta hone guztu hobi bat dagoen, etxean izo hostia pasado. Ba, hau ja, ur normalak. Zuzenen hilko ez. Espero ya desetz. Espero ya desetz. Vale, venga, hoy galdetu gehiat, ire Dream Team. Dream Team en el sentido de, ire uste, en plan, alineazio perfecto bat, nahiat, iretzat. Haudek, abeslari bat, gitarrista bat, bueno, eunaeken alineazio emerdik, Ne. eta etzaguek zertan euki logika bat. Esan nahiat, jarri alde nahi baldimak Freddie Mercury Slayerren kantatzen da, jazta. Euk erabaki zer deken nahi dekena. Ja, a ver. Lehen ez da desan, baina Malmstine, bai gitarrista bezala eta bai talde bezala, nire top 3 edo top 5 gutxinez, bada. Orduan, gitarrista bezala Malmsteen, du dio, Netzako du dio, Gio, kantante bezala Queen Rise taldeko Geoff Tate, Vale. kantantea, mitikoa. Eta geho... bajularia ez dakit. Halloweeneko bajularia... Bai, garaiteko berdina, bai. Hoi hartuko nuke. Ez dakit zeizetak. Markus Groskopf. Nik puta txaba, Halloween ez hau txiat, baina hainbeste ez. Ondo jotzeo eta aparte figura guapo ditu. Horretik. Eta bateria Stratovariuseko lehenengoa hartuko nun. Vale. Bai, bateria klasikoa ona zan, George Michael, un puto makina. Eta oso metraieta zan, baina horrekok, beste toke bat zekan. Ez dakit ze, baina nahiagoet, sin más. Vale. Eta ez dakit. Ados. Ikusteko falta zaien kontzertu bat, nahiko ukena zuzenin ikusita ez tegena momentuz aukera egeuki. Asko. Bueno, baude batzuk enaizela kapaz izango. Zega, nire kamarizia izan gertatzen momentu batzuten pinfi juntziko goin ja ondo, ez, Mateik? Bai. Bueno. Bai, noiz behinka pantalla berde jartzen. Bai. Inoiz ez zite gertau hau, gaur da lehenengo aldixe, etxai egat... Nahi lehenengo honen pantalla azul. Bai, ikusi nian, bai. Atzo soinu bro ginean bai. Zeitzen galdera? Ikusteko falta zaien kontzertu bat. Esan dek batzuk ez dizkeola ja ikusiko, ez? Claro. A ver, Queen gaur egun jotza gue, baina esan ez da berdina. Freddie Mercurykin. Ez da berdina. Dio. Strato bere garai honen, Queen Reich, ez dut ikusi, Queen Reich. Malmsteen bere garai honen. Ja. Batzuk ikusi itzazkiet gaur egun, baina ez da berdina, bakizu. Ja. Nik personalki Malmsteenen oso fana izen nauga, eta asko gustatzen ziteken zitean ornatxiok, ja. Eske irutze zitek dekela tipo bat bere garaxen dana era bat aldatzi lortu ziana, en plan, eta ikusten juk 80garren hamarkadako edozein bideo eta eskedek gauze bat eske increíble, Gero ikusten ju 2010 aurreo bideuek eta zarratziok. Osa, ni Malmsteen esatetenen, Malmsteen del 82, hortikan. Eske, adibidea jarriko jat, Nik Steve Vai asko gustatzen zite bat, Eta Steve Vai ikusi nian endala 3 urteo Bilbon. Eta gutxire jotzun Bilbon. Bai, baina, ostia, 56 euro joan entrai, petsa honean fana nahi baino nahi fana. Ondala 3 urteo, 4 urtetzea zerruan, Steve Vai zarratziok, baino etziok hain gaztaute, otzean nola esan, tio. Malmsteen ja irutzizite da hola, blan, roskati pasaute bezala, blan, bere personaji eta dana roskati pasaute zion. A ver, nahi Malmsteenen 2000 urtetik aurreko diskok, sin más. Sin más ez, hasi nintzen entzuten, eta esan non, zertako. Azkenengoa dala urte beteo, 2 urte atazun, entzun non, eta ez da gustatzen, ez dakit. Produzio aldetik antze gustatzen, eta aparte jotzen, a ber,
Ojalá tocar como Malmsteen, ez? Ja, bai. Baina ez da berdina, tio. Nik ez diat esan inungo momentunen gaizki jotzeu, nik, hori Joder. zindiat esan, ez plan hori argi Es que zidezentela netzako, esan. ja ez zaio importa. Bakizu? Osea, A lo te lo juro, metálica, a lo metálica. Ba, ez dakit, tio, ez dakit. Osea, Lars se le kritika, baina, a ver, zerbait jotze edo. Zugi guztezun Malmsteenen direkto bat. Gaina beti kanta berdinak inazteia, Rising Force. Tipo ahí etzaio importa, se la suda. Osa, lehenengo kantain ja botatzen ditu igual, 15 pua. Astea, gitarrak bueltak ematen, no seke. Bere garaian olako akrobazi egiten zituen. Baina aparte, de la hostia jotzen zituen. Ja. Bakizu. Bai. Eta gaurren ez dakit, tio, osea, Rising Forceen daka erritmoa taka, y se la suda. Osea, jartzea, eta Ja. musikaz aparte, ja, bere egoa, eta... Ja. Gaur egun, ez dut ikusi nik inoiz, baina YouTubeen ikusten dituzu bideok, eta dago, talde guzia ezkerreta, teklista, bateria, danak ezkerreta, eta dakazu eskubita, el muro de Marshalls, Eta bea. Bai. A ber. Eta gero aparte, gaur egun kantanteik ez dakit bakan, Bakit teklistak abesteula, nahiko ondo, baina ez daka kantanteik berez. Bai, ez dakit. Eta bere garaian eukizetun, jode. Joder, hor, Rising Force diskun bertan etxien euki tipo bat, izena etxite etorri honi pala hostia, Soto baina. uste zeola. Hori, usteat hori dala. Bai, Oskar, lehenengo bi diskotan Soto uste zeola. Kaskauta dala, bai. Hoi kanta, bai. Jode, bai. Eta, bueno, Rainboweko igual lau bost kantante eukitu. Claro, gero, ze aurretikan, Solitarion juna aurretikan, Alcatrazekin Graham Monet. Disko guapoare, bai. Osa, garai hortan, Malmsteenez la hostia, osa... Bai. Bai gitarrista bezala, eta bai, kantu egiteko orduan, ez dakit. Osa, nahi, a ber, Satriani, gitarrista de la hostia. Bai. Baino kantak ez dakit, tio. Ez hau konbentzitzen igual, bere... Bai, ulertzea. Bai, ez dakit. Ara, azken hoia, subjetiboa da, ez? Ez dakit. Ni, azte naiz Satrianin disko bat entzuten, eta azkenen aspertu iten naiz. Baina Malmsteenekin ez, tio. Surfing with the Alien guapo ziok. Temazo. Bai. Eso, Kantu guapo. disko osua zena, nahi... Igual ez tekin joiz entzun. Ja. Ez dakit. A ber, egizeak eta nahi uste iruditzen zite gitarrista hauetak, oso gitar hero, oso famosu izen dinagoetako gexenai gertatzen zakoela, hori azkenin BH-en, BH-en arrakazta hortan bueltak agelitzeiela da ez tebela ez perri gehien. Adibidez, Steve bai iruditzen zitekela dekela tipo bat, hor arrakastan zea hortan zurrin hortan gehaude, baino tipo irurogei urte o irurota bat urte zauzke, eta ondala urte bete teknika berri bat asmaudik. Gitarra teknika berri bat asmaudik. Baiek? Bai. Bialduko joint shifting zago izena. Dek tipuek, iru bendin batea eken da. Rollo, da guapo sonatzeik, Hortako, ja, hiru behatz behituzu, berrik. Esan nahi, igual etza gustatzen, da, igual irutzak gexegi dala, osea, baina behintzat tipu zehose innobau nasen musika mundun oindiken, ez? Esperez zen nesesia ezago eukikon dirutzikin da, eukiko etzago nesesidai, baina tipuk berrori bezala zago, da, irutzitek, igual Steve Vai igual Satriani o Malmsteen daudela gexo, en plan, lehen eindekotik bizitzen bezala. Malmsteen ez dakit ze ondan dago, baina eskile da igual. Igual, te lo juro, osea, bialeko dizut Rising Force... Bialdu Nik gero bukatzei haunin bialdu gehiago nik joint shifting asunto hori parre bat zuen esango tipo hau loko zio. Baina tio, Malmsteen ez dakit. Osa, gutxinez, ez dakit noiz hasi izan, oso gazte hasi izan, Bai. Baina, 80 urtetik edo hortik Alcatrazekin, 2000 urte ingurua, pixkalena igual. Ez dakit, tio, osa, jendek esateu, Malmsteen siempre lo mismo, no seke. Hostia, hartu dituzu diskok, estilo, bueno, gutxi gara hortik handabil, baina... Bai. Ez dakit, nazte ditu jarroka, garaieko glam pixkat, neoklasiko hoi, ez dakit, tio. Netzako, garaien... Tio, igual etzun la hostia batzen, diskoa, baina toke diferente bazka kanta batetik bestea.
Ja. A ver, Malmsteen oso ona. Izendek, dek, sin más, hor ja txiok. Geo, geo haite ziok nahi irudizitek burruka asko daola fandom danetan, Hau gitarrin gauzea dakarri baino. Eske nola nahi geixina gustatzen zitekena Steve Vai deken, da iri Malmsteen, esango jat Malmsteen txarra dekela, ba... Porque patata, ez da, bueno, a ver, azkenin ez dauek ez da ere zein, ire guztu zein ditu, ba, jazta, eukitzak ire guztu, da lasuk besti behanak eukitzen ez. Gaina, irudizetek ja nivel hoxetan argumentazio bat ekie, obio zein dan esateko... Eske ezin da. Eske ezin da. Nivel hortan, hobea bat bestegoa, igualengoa. Baina, a ber, da gehiago, ze nahi gozun, eta jazta. Eta aparte, bat bestea baino hobea dala esateko gu zein gaitu, esan nahiat. Simples mortales. Baina, eske ala, en plan... Bai. Eske ala, bai, guk zehose jotzei hau, ondo jotzei hau, baina eske hoxe ira dituk beste nivel baten daun jendi, Bai, oza, dui gabe. En fin, bueno, ja... Esan barru, baina... Esan. Ez, aztu intzait. Bueno, gero akordatze bat imazak bai, bota bai. lasai. Bestela ni bilertin june ona, ze gure kaldera iziko jat. Vale, nor berpiztuko guke? Eta, bai, eta bere kontzertu bat ikustea jun. Baina, egon nahi, matizan goiat galderi, bale? Izengok, berpiztu ingok, ik bere kontzertu bat ikusikok, da berrize zuloa otako jau. Vale. Osa, erabilingot. Hori dek. Hostia, wow. Hostia. A ver, jende asko baina bai. Freddie Mercury, evidentemente. Diore bai. Ostia, zeon talde amerikano bat, Crimson Glory, ez da izotezun. Ez dizunatzen. Queen Raitxek, ez da onda bereko, baina bueno, batzutan antzekotasun igual pixka bakate. Ba horko kantantea hiltzan, ez dakit, 2005 edo urten. Eta horren kontzertu bat ikusteko, ba igual, bai, berbiztuko nun. Ados. Vale, norekin nahiko guke jo kontzertu baten, en plan, kartela konpartiu, festi baten, edo orokorrin kontzertu sala baten, edo dana dalako baten. Osea, deu pixket BH-ekin batea jo, eta bideo batez, backstage-eko zagutze hori edo euki. Blaze. Blaze? Blaze Bailey, Maidenen ontzan... Maidenen Bruce juntanen, bai, 95 edo, bai, sartu zan beste bat. Bai. Ba hoi. Vale. Sin más, me cae de puta madre. Vale. Vale. Oin, galdetu gotxeat parea galdera, bueno, Lelenaek ire ametzetako gitarri ezein da. Ego bal daukeken ametzetako gitarraik. Enuk esango. Osa, hasi nintzanen gitarra... Bueno, nire lehenengo gitarra elektrikoa izan zen SG antzeko bat. Osa, etzan Gibson, zan marka blanka. VGS edo Vision zen gitarra, hau zaze. Horrek, edo zer marka izan alde, en plan... Etzan merke-merkea, bueno. Ez, 200 edo igual bazezkan. Bueno. Enun nik hasi. Ja. Osa, aztean etzan. Baina, eta gero, berriz basatik hasi nintzanen, nahi nun zoze rollo estrato hori esan nahi, Bai. Mundu hortan edo ezan zoze, baina nekin guandekan ezer, nekizkin markak eta ezer ez. Eta Ibanez bat hartu nun. Eta gustatu zitzaiten, eta urrungoa, bueno, dala urte bete ezin nun na, Morea, ez dakik ikusi zen nun. Bai. Oire Ibaneza da. Eta, gustatzen zaizkit, ez dakit. Osa, ez dakat ametxezko gitarraik, ez dakit. Bai, nahi detela euki, ez dakit, estrato gorri bat euki nahi dut. Vale. Ba, estrato, Squire, le hago el escalopado este, eta... Baina hortaz aparte, Jackson, txurin bat... Igual. Estrato gorrixe Malmsteinatik nahi dek. Baita ez, Malmsteinen koloren mitikoa da, amarillo mantequilla. Bai. Eukizitun bere garaien beltzak eta gorrek eta,
Baina, sin más, amarillo mantequilla ez dut eusiko, ze da, ja, ez da gaztau, bakizu. Ja, Ta, aparte, netzako ez da impolita. ja. Baina, dao tipo bat, Instagramen, Cesario no sé qué. Brasileñoa, Cesario Fario? Hostia, ez hotza. Cesario Filo, uste dela. Jotzeula rollo Malmsteen eta no sé qué, eta daka gitarra bat, dela rojo, ez dakize gorri dan, rojo Ferrari edo, super intensoa. Eta guapo. Oin, esan degela, Malmsteenek beltzatzea, zio bideo bat ikusi niala Malmsteen bere etxeko tur bat egin. Bai, Eta ziok, literalmente, habitazio bat. bai, Dana- dana estrato... Dana estratoz beteta, baina eske, ez tegi imaginatzen ze puntutaino dagoen estratoz beteta. Zauzkek, lurrin, bata bestin gainin, pila bat egin de lurrin Hostia. zauzkek. Argazki bat ikusi ez dakit beste baino. Dago beste foto bat bere jardinen edo, dazkala, lau Ferrari. Eta gero... lau Ferrari eta gero dazka gitarra guztiko horretea eta igual ez da izema gitarra asko. Ja, Eta nik ia denak estratok, Gibson bat hortikan igual egun bat, eta klasinkan bat edo, baina estraton euneko larogeia edo, bai, amarillo hori, ja. Bai. Vale. Ostia, dago bideo bat mazinena, dara mitiko, ez dakiz ze kanal da eta ez, baina da zuzenekon en plan, el equipo de los artistas edo, Vale. amplia, gitarra, pedalak eta dago, o sea, solta frasecillas perlitas, en plan, this is the wall of, ez esateo, desde el espacio puedes ver dos cosas, La muralla la muralla china. china y la muralla de Marshall de Malmsteen, no sé qué. Oiga que esateo, Eta gero beti daka gitarra atzen pegatina bat de Ferrari. Bai. Esateo, if you don't have this, it doesn't play the same, no sé qué. Eta gero daka pedal... Ez que oso loko zine. Eta gero daka pedal bat, uste dela fuzz pedal bat dela, ematola mina bat. Ah? Uste nahiko mitiko dela, ez dakit, ez fuzz pedalik izautzen. Eta daka deskonektauta. Eta galtzio tipo, gaber zertako dakan, eta esateko, sin más, guapo da. A ver, es un loco de la vida. Hostia. Vale, inoiz ikusi alde La Resistencia. Bai. Bueno, badaki La Resistencia galdera mitiko zein da. Lasai, nik ez dia galdetuko ez zenbat indegen narruten azken egileetin, eta ez da ez diat galdetuko zenbat diru daukegen. Baina bai galdetu gaiat zenbat gitarra dauzkegen eta zenbat pau ditugen. Momentu hontan dauzkegen gitarrak. Dakar klasiko bat. Klasika ez dakit... 300 ingurun izango zen, nik uste. Osa, dala asko esan, baina bai, 300, klasika. Gero dakat VIG hoi, SG modukoa. Bai. Bueno, hoi enun ipatu. Ja. Así que, Vale. ez dakit, lauren ingurun, nik uste. Vale. Eta gero dakat, Ibanez hau, RG Prestige. 721, bai, hau da? Bai, ez premierra da hau. Ah? Ez premium. Ondik eta hobe, orduan. Ez, berago. Ah, bai? Uste Prestige uste dela gama altuna, eta horren beran dago premium. Vale. Bai. Eta honengatik batu nituen dala, ez dakiz bat urte. 5 urte hola, zazpireun ustet. Eta gero dakat Ibanez Morea lokalen, RG 652, uste dela. Izen politia. Eta horregatik batu nituen 1000 zazpireun ingurun edo. Ja gitarra profesional batek, ez? Azkenin... Bai. Gama altunan igual merkenetariko da, baina baina igual di, gitarra batetik 1.500 eurotik aurrea pagatzen azte izenin gitarra hori nere honena haudek eta zeugi gotxik, ostia, ze kamari, Bai. Bale, gauza desan, mobile hilentzitek, bale? Kamari mobile inaugan, mobile hilentzitek, orduan kargatzen jarriko jat, baina emateik, zera beltz bati beki huerko xogera pixketen. Ogi. Zerkitzeiat, entzite inoize pasau, gaur inoize pasau txisteen gauzet desente pasatzen aiziztek,
entregue pantalla berdi jarri zitekela, entregue ure txarra zoala, bueno, en fin. Bueno, alare, ja amaitzen nahi gatxuk, así que ni tan mal, ez teke denbora askoko kontu izango. Raro sentitzen hau, neura, baina, bueno, Bai, ez? bai, es claro, neuk ez diat nire buru ikusten hemen. Ba, bueno, ja azkeneko bi galdera gehatzen zizkuk. Dituk, galdera baek. Nahi ditzeat, bost gitarrista internazionalki gustatzen zatxikenak, eta beste bost Euskal Herri mailan gustatzen zatxikenak eo aipau nahi ditukenak. Vale. Internazionalak, Malmsteen, dude gabe. Bai, ni usteat argi gehau dela Malmsteen ezango bala. A ber, Malmsteen... Malmsteen... A ber, ordenik gabe, Bai, txio, que Claro, ez dik Malmsteen. top bat izan behar. Queen Restaleko Digarmore, bai, ja, laroita maz, ez dakit ze urtetan juntzan. Etzan oso, ez dakit, virtuosoa edo, baina, ez dakit, gauza kurioso egite zituen. Zein gehiago? A ber, gitarrista bezala, igual, ez zaidaien beste bere musika gustatzen, baina Petrucci, ez, Ba, ja, fuera eske, serie. Petrucci pasa, bai. Michael Schenker, bai. Eta lau esan ditut? Bai, lau esan dituk. Lau. Ez dakit. Bueno, estratu bat izuen Wind Downa, ez da mitikoa, baina ostia, oso ona da. Ez dakit zeitzen dakan. Nik Ez kainu leinen ez. Nik ez esan. Hola, jo, ez dakit. Abizean finlandes bat, ez dakit. Baina oso ona da, oza, teknikoki, pasote. Osa, kriston garbia. Ados. Eta Euskal Herri mailan zein aipau joan. A ber, Gorosabel, evidentemente. Ja, eske... A ber. Oin ez tegi ikusten, baina antziok... Anatzintza bat kalendatxua Gorosabel lortzio behira. Igeste ikusten noin, baina... A ber, Gorosabel... Dago bat dala Borja Mintegiaga. Bai. Ja, nola bere taldea... Lanprea. Bai, ostia. Teknikoki, ja... Ez dago nivel gehiago. Ziok, eske ala, bai. Ez dakit, tio, da, Bai. joku bat hartu eta jarri estremon. Ja, iguala, tio. Bai, eske Borja Mintegia gana pasote, ez tek pasote. normala, tio, eske increíbliek. Bai, gero, jo, hemen Lazkano, nola, izena? Mikel Lazkano. Mikel Lazkano, otra fiera. Bai. Zein gehiago. Bi atz jaizi. Ander Zubillaga, tokesako bat. Ander Zubillaga, bai. Bai. Ander Zubillaga, jende atzko kaipau dila hemen, Bai. Euskal Herri mailako gitarrista honetan bez, bai, oso nahi. Elkarrizketatzeko plazera eukinean, eta bai, makina bat. Bai, jo, Ander, ni hasi nintzen segitzen bere YouTubeko kanalen, bai, igual, dala 12 urte, o 14, Osa, beha ume bat zanen, eta ni, bueno, beha ume bat, ez dakit, hogei zera dukio zituen, Bai. eta nahi, ez dakit, 12 urte hola, ez dakit. Ja. Bai. Eta, bat falta zait. Bai. Hostia, ez dakit esan, tio. Na, Melioirako kantant, Iñaki, Bai. gitarran oso ona da, bai. Dude gabe. Eske, gaina, Iñakin bereziak nire ustez ez tekela oso ona gitarran bakarrik. Plan, Bai. bateria jotzeik, pianoa jotzeik, abestu bueno, iteik, jotzeizu, plan... naizuna, osea, zerdek hori. jartziozen instrumentuekin, un fiera. Horiek. Bai, gitarrien oso ondo moldatzen. Bai, osea, Instagramea, zuzeneko zaparte, Instagramea iozun behin, ez dakit, estratu bari zen ez dakit ze kanta zan, en plan, biri, eta de puta madre. Latza. Bale, ba, bost eta bost esan da, azkeneo galderin, oiat. Oinarte azkeneo minutu hauetan pixket ire guztu gaitzen egoatuk, ire guztu zen ditugu, Malmsteen, Stratovarius, eta bar. Oin nahi jakin zein ditugen ire antiguztuk. Nahi bat ire amorru hori ikusi, eta mamai eta aukeria, mundu mailan edo Euskal Herri mailan edo orokorrin naeken mailan,
talde bat edo artista bat aukerau, eta artista bera eta bere diskografio zue desagerrarazteko. Zein aukerauko guan? Artista bat o genero bat? Vale. A ver, Gracioso. este reggaetoia esango, eh? Ah, vale. Uste nien reggaetoi esan berroala da. Este lehenko aldixe. Batzuk igual reggaetoia esango nun. Vale. A ver, nei trapa, Mhm. sea, rapa sin más, baina trapa ez zait bate gustatzen. Mhm. Nei, Osa, no lo soporto. Osa, juten naiz festa batzuta eta dago trapero bat, hor bere gauzak egiten, no lo soporto, tío. Ez dakit, Ja. ezin dut. Arrazoiko... Arrazoitetan, lehenengo aldian nire bizitzan. Karnabaletan, Tosako karnabaletan. Jungian txosnata eta ez dakit ze talde zan, uste DJ bat zala. Zala, edo trap, edo reggae rap, un poco trap, ez dakit zertzan. Osea, zan, kanta berdina, baino bi ordu. Horria, iristek momentu bat etiketak ez daudela oso... Ez dakit zertzan, tío. A ver, jende honen hongoa oituna, evidentemente. Baina ez da netzako, osea, lo odio. Eta hoi, hor genden DJ ikusten, ikusten, ez dakit. Hor, eta jungian taberna, eta zeuden clásicos de reggaeton de... ez dakit, 2000 marreko edo, ez dakit. Eta gozatu ingenon, tío. Bai, Bai. Es que, jode, kanpon zeona, es que ezintzen aguantatu, te lo juro. Ja, ostia, hori gogorra, hori enian. Una vaina loca entzun, ez da ize kantazan, uste, oizala. Eta nos dio la vida. Benetan, iba, Bai. nik eza honi una vaina loka dekela historixen egin dan reggaetoiko kantu txarrena. Da hori, lan reggaetoi, nahi zite gustatzen reggaetoie, bale? De hecho, nire Nei berez ez zare. Ja, momentu hartan, ja. Baina, ostia, una vaina loka, Baina, zu imagina, zuri ezagit trapa gustatzen zaizun, o? Ez zite gustatzen. Ez zer ezun nahi jo, reggaetoia o trapa? Ba, etxakiat, Ez que, nik... Reggaetoia gutxinez melodia baka. Ja, baina beti ritmo iguela, tío, es que nik... Eta trapa, tío. Ja, bate. Baina es que... Gutxinez reggaetoia, ez dakit... Ez tega aukeratzeko gauza... Alegrea da, ez dakit, trapa da, triste eta bum, ez dakit, tío, ezin dut. Ja. Odio. Nik reggaetoi egin zagoaten problema haundineo, nire reggaetoi egin zagoaten problemiek, dekela beti ritmo iguela. Orduan, naiz da, igual gero, harmonikamente, akorde, interesantik egon, incluso... Gehiagin ez dute esploratzen. Normalinez, baina peño bain pasau izen zite kantu bat atxu, en plan de, hostia, erregeto izateo etxio gaizki, baina eske ezin diat kantu hori atxu, zeia, tuntuka, tutum, ezin diat, en plan, pasta ja. Favorez, asmau da xebela beste ritmo bat, da, ibili da xebela beste ritmo bat ja. Zen atxiok, potrotatik goran atxio. A ber, gure arten bakau, denominazio bat dala reggaeton tropical. Vale. Dala ja reggaeton del 2000, o sea, ja atzeago. Vale, la gasolina eta... Hostia, ez. Ez dakit, tío, trompetak eta olako gauzak dazkan reggaetoia. Vale. Ez dakit, ejemplon bat edo... Txiki. El gato volador, esateik Mick Paerrek. Silentzia oina izan? Nega... A ver, izanagatik ez dakit. Igual, hobe. Ez dakit, baina garai hartan, 2005 hortikan zeon, oainek etzan oso reggaetoia, hemen zeona gutxinez, zan un poco pop elektroniko, elektrolatino, ez dakit zertzan. Ba, hoi, reggaeton tropical, Vale. ni tan mal. Vale, ondo ziok. Osa, trapakin konparauta, jode. Ja, Itxatu gabe. argi gauzitek edo zer nahegela entzun trapa entzun aurretik. Ezin dut. Dai, argi gauzitek. Ba, hemen utziko jau. Eskerrik asko tanatik, gonbidapena onartzeatik, nerekin hemen ordu terdi izketan egoteatik. Baina amaitzeko, bai nahi diatela gauza batein. Eta dek, ik gitarrin zehose jotzia. Nahegena, improvisaduizak zehose. Riffen bat, nahegena. Eta nik gainetik improvisatko txea nire betiko bost lik. Ikizan dekela soluk reziklaua nik iguela txea, dano bezala, ez? Bost gauze zakizkiat jotzen da, bost gauze segidan jogotxeat. Eta hemen txutziko jau.
Vale? Ondo, distorsiokin o garbi? Ba, hemen jo, distorrai. Honai, riperra iriki berdi da. Saiatuko nez leheno indetenan diferente egiten, a ver, ez dakit. Antzekoa da, Bueno, txateko peinai ezkerrik asko. Nara arrezekin uste zaituen, roleatzen nahi dela. Eta beste bat arte. Ze gaizki. Ez dizu daitzen, Ja, lasai. Vale. Eskerrik asko danoi. Aio.